Dirutza jaso zuten urtebetean Miguel Sanz presidente ohiak, Yolanda Barcina egungo presidenteak eta Álvaro Miranda ekonomia kontseilari izandakoak Nafarroako kutxako erakunde sortzaileen batzorde iraunkorreko bileretara joateagatik. Urtebetean 16 bilera egin zituzten, horietariko 10 erakunde aholkularia legalki sortu aurretik. Ordu erdiko bi bilera errezkadan egin eta 5.000 euro kobratzen zituen Sanzek, 2.700 Barcinak. Zer gertatu behar den dimisioak edo erantzunak emateko? Dietak 2010-2011 urteetan jaso zituztela gogoratu du Kontuzek krisi betean. Eskandalua egunkarietako azalean Barcinak hauxe erantzun du. Está perfectamente justificado por los contenidos. Trabak traba epaitegiek beren bidea egiten dutela esan du Kontuzek. Izan ere, epaileari ere etzioten informazioa eman nahi eta azkenean Guardia Zibila bidali behar izan du epaileak Nafarroako kutxako agiriak eskuratzeko. Kontuzelkarteak epaitegietan jarritako salaketen ondorioz ezagutzen ari diren informazioak estututa azkenean Miguel Sanz presidente ohiak amore eman eta agerraldia eskatu du parlamentuan.